etorri Barralirre ikastolara. Trena beti distantziak mantenduz. Horain, temperatura eta zua garbituko ditu. Ikastolara sartzerakoan, trena jarraitu behar dugu. 3 eta 5 urtekoak eskilera berdetik, eta 2 eta 4 urtekoak eskilera gorritik. Kaixo umeak, zelan zaudete? Bani oso pozik nago ikasturte honetan ere zuekin egongo naizelako. Izugarrizko gogoak daukat zuek ikusteko. Eta laster ikusiko gara. Lehengo egunetan ez naiz egongo, bale? Ekaitzurekin nagoelako. Baina laster zuekin egongo naiz ikastolan. 5 urteko gelan ja, eh? Zelako nagozi. Usutxu bat! Egunon, ni adereño begonaz. Eta gainitza ez dagoenean, ni egon gara zuekin. Eta hau izango da, gure gela. Egunon, argi nauzuen. Eta hau izango da, gure gela. Zatozte, lehen baile, zuen zain izango nozuen. Begira zein gure kuatxerina izango dugu. Agur, asterarte! Mascarilla dugu lagur. Elarri batekin.